Bueno, arratsalde on guztioi, ongi etorriak, eta eskerrik asko gerturatu ahal izan duzuten zinegotziei, ezin izan dutenak justifikatu dute ezin zutela. Gaur 2023ko uztailaren 13an, deituta geneukan ezohiko bilkura bereziki, kudeaketa gaiak aztertzeko. Lehenik eta behin, gai zerrendan jaso zenuten bezala, bi proposamen agertzen dira seigarren eta zazpigarren puntuari dagozkionak, eta seigarren puntuari buruz esan beharra daukat bake epaia eta ordezkoa izendatzeko proposamena bertan behera utziko dugula, nahiz eta lan batzuk egin ditugun, hautagaiek, ezezkoa esan digutenez, gehiago landu beharko dugulako gai hori. Eta zazpigarren puntua ISS Facility Services S A-rekin sinatutako ikastetxeen eta udal eraikinen garbiketa eta desinfekzio zerbitzuaren kontratua aldatzeko proposamena ekarriko dugu, baina gai zerrendan sartzen dela, bozkatu egin behar dugu. Beraz, ongi baderitzozue, bozkatuko dugu gai zerrenda horrela jasotzea. Aldeko bozkak. Aho batez, ez banago oker. Barkatu Igor, nola gai zerrendan sartu barruan zegoen ez? O seigarrenea ekarri? Ez, gai zerrendan sartuta zegoen proposamen bezala, eta proposamenak, gai zerrendan sartzerakoan, idazkari jaunak adierazi didan bezala, bozkatu egin behar dira udal batza hasi aurretik. Beraz, ekingo diogu bilkurari lehenengo puntuan, 2022 urteko eragozpen txostenaren berri ematearekin hasiko gara. Eta honi dagokionean, esan behar dut, 2022garren urtean kontu hartzaileak egindako eragozpen etengarriei eta, alkate jaunak emandako ebazpenen berri ematen dugula. Hau da, kontu hartzaileak prozeduretan ikusitako irregulartasunengatik egindako reparo suspentsiboak alkateak bere eskumena baliatuz altxatzen dituen kasuak dira. Guztira 23 txosten dira berri ematen ditugunak, dokumentazioan jasota daudenak eta bereziki, zerbitzu kontratazioei dagozkienak dira gehienak, kontratu publikoen legeak ezartzen dituen baldintzak bete gabe burutu diren kontratazioak, 74 ohartarazpen jasotzen dira, txosten horietan, eta bestaldetik ere badaude beste bi txosten, diru laguntzei dagokienak, eta beraietan aipatzen dena da ez direla jarraitu beharreko prozedurak, eta horren berri eman beharra dago. Ez dakit zuen aldetik iritzirik edo baduzuen honen berri emateaz, edo nik bai aipatu nahiko nuke, helburu garbi bat badaukagula, eta helburua dela datozen ekitaldietan egoera hau hobetzen joatea. Izan ere, pentsatzen dugu, ahalegin berezi bat egin beharra daukagula zerbitzu prestazio kontratuei dagokienean eta diru laguntzei dagokionean, prozedurak legezkotasuna betetzekoa, eta, ekitaldiz ekitaldi, kopuru hauek gutxitzeko saiakera berezia egingo dugula. Eta bestalde baita ere jakinarazi beharra daukat, gaur hemen berri eman dugun informazio hau herri kontuen euskal epaitegira ere bidalia izango dela, beraiek aztertu dezaten. Ados? Bai, gure aldetik aipatu duzun moduan, urtez urtez, hau gero eta gutxiago daude holakorik, eta nahiko nuke aipatu batez ere kirol elkartetan, diru laguntza guzti hori, irizpide aldaketak egon zirenean, pilo bat egon zirela, eta ja pixkan-pixkanaka denon artean lortzen ari gara, irizpideko horiek, elkarte guztiak onartzea eta denon artean hau hobetzea. Nire ustez bi daude bakarrikan txosten honetan, eta pixkan-pixkanaka lortzen ari ginen hau. Jasota. Ongi baderitzozue, bigarren puntura pasako gara. 2022 urtean egindako kontrol finantzarioaren planaren aldaketaren berri ematea da. Eta, gaur pare bat puntu baditugu kontrol finantzarioaren inguruan. Orduan, aipatu txostena jaso duzute eta aipatu, kontrol finantzarioan 2022garren urtean egin behar zen kontrol finantzarioak 2021garren ekitaldiari zegokion, kontuenak dela, eta, bertan jasoa zegoen normalean kontrol finantzarioa gastuen inguruan eta egiten dugu erreparu, begirada sakonena edo, baino kontu hartzaile andreak proposatu zuen diru sarreren atalari ere begirada bat ematea, ekitaldi horretan. Jaso zuen proposamena 2022ko kontrol finantzarioak zen, plusbalien inguruan edo hiri lurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren inguruan, begirada bat ematea, eta ekitaldian zehar, Tribunal Konstituzionalak emandako, sententzia bat, badago, gero badago baita ere foru ogasuneko legedia, sententzia horrek eragiten ez duena, eta hor aldaketa asko egon direnez, gaur proposatzen dena da, diru sarreren atal horretan aldaketa bat egitea, eta aldatzen dena da ordenantza fiskaletan aurreikusten diren hobariak legezkotasunera egokitzen diren edo ez aztertzea izango dela, 2022ko, kontrol finantzarioaren plan horretan. Ulertu da? Bai, azalpen gehiago behar. Berri eman da. Hirugarren puntuari dagokionean beste berri emate bat da, eta hau 2023ko, finantza kontroleko planaren berri ematea litzateke. Kontrol finantzarioa azkenean erakunde publikoak, egin beharreko, saiakera berezi bat da, legeak horrela jasotzen duena, diru publikoez ari gerenez uste dugu, behar beharrezkoa dugula kontrol finantzario hori burutzea, eta kontrol finantzarioa noski planifikatu egin beharra dago, jakiteko aurrez zer den aztertu nahi duguna, eta, azterketa horren gaineko, ondorio batzuk ateratzea. Helburu bat du bereziki sektore publikoko zerbitzuen funtzionamendua egiaztatzea ikuspegi ekonomiko finantzario batetik. Hau da, gestio ona egiten dela ikuskatzea da azken finean, kontrol finantzarioa egitea. Eta ez balitz egingo, hobekuntza neurriak proposatzea izango litzateke, kontrol finantzario honen helburua. Bi modalitate jorratzen dira, bereziki kontrol iraunkorra dena eta beste alde batetik auditoritza publikoa egitearena. Eta honetan, kontrol finantzario honetan, eragindako erakundeak edo gure kasuan dira Hondarribiko Udala bera, Hondarribia Lantzen Elkartea eta Arma Plaza Fundazioa. Planifikazioak ere jasotzen du aztertutako emaitzak, ondorioak, eraginak eta zuzenketa proposamenak jasoko dituela, espresuki, gaur hemen berri ematen den kontrol finantziariorako plan honek. Eta, zer aztertuko den xehetasunarekin txostenean bertan jasota dago. Norbaitek informazio horik beharko balu, gehigarririk, txostenean jasota dago, baina azalpenik behar bada, hemen da momentua azalpenak emateko. Berri eman da beraz, 2022 2023 urteko finantza kontroleko planaren inguruko informazioa. Laugarren puntua ere berri emate badugu. Eta kasu honetan, Hondarribia Lantzenen 2022ko ekitaldiari buruz egindako legezkotasun auditoritzaren berri ematea da. Hau ere sartzen da kontrol finantzarioaren azterketen barruan. Eta bertan esan beharra daukaguna da, bueno, txostenak ere jaso dituzute eta ondorio nagusietara joko dut. Hiru dira bereziki aipatzen diren ondorioak, eta alde batetik daukagu Hondarribiko kiroldegia eta bertan dagoen taberna kafetegia kudeatzeko eta ustiatzeko kontratuak. Taberna bera 2016ko uztailaren 13tik iraungita dagola jasotzen da kontratua, eta kiroldegiari dagokionez 2020ko abenduaren 31 ezkeroztik kontratua iraungita dagoela jasotzen da. Bigarren ikuspegia jasotzen dena ere kudeatzeko eta ustiatzeko kontratua duen sozietate emakidunari ordaindutako kalte-ordaina, 2022garren urtean, kalte-ordain bat ordaindu zitzaion kiroldegia ustiatzen duen enpresari, eta hemen aipatu beharra dago, diru laguntza eman duen erakundeak, hau da Hondarribia Lantzenek, 222.000 euro ta piko gehiago, eman dizkiola beharrezkoa zena baino emakidun enpresari. Eta hirugarren puntua da kontratu txikiei dagokionean, alde batetik badago, aseguru bat urtetik urtera berritzen dena, beharrezko prozedura jarraitu gabe edo lizitazioan atera beharko litzakela aipatzen dena, eta beste alde batetik kontratu txikiak ez direla kontratatzailearen profilean argitaratu eta ez direla ezta ere herri kontuen euskal epaitegira bidali. Hori hiru gai horiek dira, ateratzen diren ondorio nagusiak, eta egia esan, uste dut gai honetan datozen hilabeteetan, asteetan edo hilabeteetan landu beharko ditugula, izan ere, ordaindutako kalte ordainen kopuru handi hori eta bereziki jasotzea kopuru horretako zati handi bat ere, edo zati bat, 222.000 eurokoa gehiegizko ordainketa bat izan dela, kezkagarria iruditzen zaigu, konponbide bat proposatzen da ere, hori bideratzerako garaian, baino hau hizketa gai edukiko dugu datozen asteetan edo hilabeteetan, zeren, larritzeko modukoa iruditzen zait. Norbaitek zerbait esaterik? Berri emandakoak kontutan hartuta, bosgarren puntura pasako gera, hau ja bai, bozkatzeko proposamena egingo dugu, eta honi dagokionean, 2022ko kontu orokorra onartzeko proposamena izango da. Gaurko bilkura deialdiko arrazoi nagusiena puntu hau uztailak 31 aurretik egin beharrezko, legezko behar bat dela kontutan hartuta, aurreko legealdia amaitu aurretik batzordean diktaminatu zela ere kontutan hartu beharra daukagu, baina, aipatu genuen azkeneko aurreko asteko udalbatzan berriro ere proposatuko genuela informazio hau batzordetik pasatzea bereziki, berriak ziren zinegotziek eduki zezaten bozkatu beharreko informazioaren berri. Aste honetan bertan egin dugu, bigarren batzordea informazioa helarazteko, txostenak ere bertan daude, eta ekartzen duguna da aurreko alkatearen onarpenerako proposamena, baita kontu hartzaile andrearen proposamena bera ere. Bai jakinarazi beharra daukat, onarpen hau funtsezko ekintza bat dela, ondoren herri kontuen euskal epaitegiari bidaliko zaiona, beraiek kontu orokorra fiskalizatu dezaten. Bi gai importante ere, kontu hartzailearen txostenean adierazten direnak, eta batak esaten du ez duela kontuan jasotako jarduerarekin adostasunik eskatzen, baizik helburua dela herri kontuen euskal epaitegira bidaltzea, eta beste alde batetik ere ez duela kontu honek direla eta inolako erantzukizunik sortzen gaur bozkatzen dugun artean, baizik, kontuak burutu dituztenen ardurakoak dira kontu hauek. Hau esanda, bai aipatu nahiko nukena da, Hondarribiko udalaren kaudimena oso handia dela bertan aztertzen dugun dokumentaziotik, eta hori ikusi dezakegu bai balantzean, bai galdu irabazien orrian, bai diru fluxuen egoera orrian, ondare netoaren aldaketa orrian ere, eta memorian ere jaso dezakegu. Bertan ere txertatzen da aurrekontuen likidazioaren egoera orria badaukagula, eta beraz ondorioztatzen da, beharrezkoak diren dokumentu guztiak jasotzen dituela kontu orokorraren dokumentu honek. Inolako galderarik? Azalpen gehiagorik behar da? Oso ondo. Beraz, bozketara eramango dugu. Aldeko bozkak. Aho batez onartua. Eta seigarren puntua mahai gainean utziko dugunez, zazpigarren puntura joko dugu. Eta zazpigarren puntuak dio ISS Facility Services S A-rekin sinatutako ikastetxeen eta udal eraikinen garbiketa eta desinfekzio zerbitzuaren kontratua aldatzeko proposamena egiten dela. Honetan gogoratu, 2021ko abenduaren 21ean, esleitu zela, ikastetxeak eta udal eraikinak garbitzeko eta desinfektatzeko zerbitzua, bertan jasota zegoen garbiketa eta, kontratuak bera jasotzen duen bezala desinfekzio zerbitzua, bereziki COVID-19aren eraginez egin behar ziren lan batzuk oinarri hartuta. Munduko Osasun Erakundeak COVID-19aren eraginak bertan behera utzi dituela edo kontutan hartuta, kontratuan bazegoen zati bat gaur egun oraindik burutzen ari dena, eta zati hori, desinfekzioaren zati hori, kontratutik kentzeko proposamena egiten da. 154.000 euroko kostua zuen, lanketa batzuk dira, eta bai, arkitektu teknikoaren txostena dago, udal kontu hartzailearen fiskalizazio txostena ere badago, udal idazkariak ere berretsi du, txosten juridikoa, eta orain egin behar dugun urratsa da, zati hori kentzearen, berrespena, eta hori guk behintzat horrela oniritzia ematen badiogu, kontratua aldatu aurretik entzunaldia eman beharko diogu, enpresa kontratistari. Eta behin enpresa kontratista entzun da, aldekoak baldin bagara behintzat, desinfekzio zerbitzu hori, kenduko dugu kontratu honetatik. Azalpenik behar? Batez ere pixka bat aklaratzeko, legeak esaten duen moduan, modifikazioa 20% baino gutxiago baldin bada, ahalko da murriztu edo modifikazio hori, uste dut hola dela. Eta esan, lan hauek eten egin ziela epe batean, eta gero kontratuan jartzen zuelako azkeneko hilabetean berriz bueltatu zelako enpresa ISS, eta lehengo gobernu taldea ja hasi zela tramite hauetan. Zorionez, bukatu itxi edo bukatu dugu txosten hau, eta guretzat pozgarria zen egia esanez, COVID-19 oso zaila izan dela kudeatzea, eta holako desinfekzioak ja deigarriak ziren, eta beraz guk gure taldea ere alde egongo gera. Beste inork? Bozketara eramango dugu? Aldeko bozkak? Aho batez onartuta. Aho batez, ez da? Aho batez onartuta. Eta, gai zerrendan ez daukagu beste punturik. Bai adierazi nahi nuke, lehengo astean aipatu bezala, udaldian, ohiko udalbatzarik ez egiteko asmoarekin eta uztailak 31 aurretik burutu behar genuen,. Kontu orokorraren onarpen hau eginda dugula, aurreikusten dugun hurrengo udalbatza irailaren azkeneko ostegunera begirakoa izango litzatekeela, eta espero dut ordurako ohiko udalbatzak egiten hastea eta udalari ja, erritmo ohiko bat ematea eta ohikotasun horretan guztiok ere ahal dugula, bertan izatea. Eta mila esker gaur hurbildu zaretenoi, teknikarioi. Ahalko da. Eta ez du jasoko, baino galdera bai, ez? Nik ez dut oztopatuko. Bi galdera. Bat, Urmaela, guandikan gorria jarraitzen du, badakit aurreko udalbatzan galdetu nula, eta galdetu ondoren gutxienez gustatuko litzaiguke, prensatikan enteratu baino lehen, gutxienez, dei bat jasotzea esanez, o mezu bat esanez, nolatan, edo zer gertatu den, edo ze emaitzat eman ditun, ur ikustegi hori. Eta gero bestaldetikan, hori pena eman dit, zeren beti esaten genuen, o esaten zenuten bestaldian zinetenean, erantzunak ematen galdetzen zela, baina erantzunik ez, eta gutxienez hori aldatzeko, erantzuna nahiko nuke. Bai, Txalo, uste dut, erantzuna eman nuela aurreko astean eduki genuen udalbatzan, zein zen prozeduraren egoera, nola zegoen, udalak ez du komunikazio berezirik egin gai horren inguruan, bai aipatu genizuen bezala aurreko astean, bazeuden kutsadurarekin arriskua izan zitezkeen, analisi batzuk egiteko prozeduran, aurreko ostiralean iritsi ziren azken emaitzak eta orain kudeaketan gaude, Txingudiko zerbitzuekin batera, hortik ura atera, eraginik txikiena edukitzeko eta egoera, berrezartzekoa. Uste dut aurreko astean, ostegunean genuen informazio guztia erantzun zitzaizula momentuan, eskertuko nuke orduan, erantzuna ematen behintzat saiatzen gera, eta gaur egun ere emango dizudan erantzuna, kudeaketa horretan bagaudela eta bereziki kezkatuta gaudela, ateratzeko ura hortik ateratzeko horretan, ez dezala eraginik eduki naturaren ikuspegi batetik. Izan ere, Txingudiko zerbitzuekin harremanetan hasiak gaude, baina, lehengoan aipatzen nuen bi aukera egon zitezkeela, ura ez da kutsakorra, alde batetik hori bai, ondorioztatu da egindako analisietatik, eta beraz, jasoko den metodologia izango da saneamendu sistemaren bitartez ur hori ateratzearena. Horretarako saneamendu sistema ere, estankoa guztiz ez dena kontutan hartuta, aztertzen ari gara ahalik eta eragin txikiena eduki dezaken momentua eta ordutegia egitea, eta espero dut datorren astean ahal dela edo hurrengoan behintzat egoera bere horretara, normaltasunera bideratzea. Hori. Azken zati hori esan duzuna, hori falta zen informazio hori falta zitzaigun. Bi aukerak aipatu genituen aurreko astean mahai gainean zeudenak, eta orain lanean ari geren horretan oraindik ez dago itxita, Hoi da. oraindik ez dago itxita, ari naiz agian aurreratzen hemen eskatzen zaidalako informazio bat eta ez daukat inolako arazorik mahai gainean jartzeko, baino galdetu ere ikusita horrelako kezka galdetuta ere elkartu gerenean ez zaigu galdetu, eta hemen behintzat azalpenak, bai berretsi nahi nuke emateko, prestutasun osoa badugula. Eta bestaldetik, lehen Sabino Aranan egin zen prentsa agerraldia edo prentsaurreko hori, bertan, udal gobernuak esan zuen, batez ere, udan jarraituko direla lanak, ahal direla udan lanak egin eta trafikoa kudeatu, eta eragin ahal den eta gutxiena, ezarri, herritarrentzako eta gero eskolentzako, hasten direnean irailan. Nahiko nuke aipatu, azkenako bi urtetan udan lan egin duela aurreko udal gobernuak, osea que ez da, da gezurra udal honek egiten duela lanak bakarrikan udan eta lehengoak ez, eta gero bestaldetikan, deigarri egin zitzaidan batez ere esatea bi aldiz asfaltatuko zela. Ez dakit nondikan atera duzuten hori, prentsa notan bai. Ez que ez dakit, galdetu behar diot, gobernu taldeari edo Abotsanitz alderdiari, zeren azkenekoan ere horretan gelditu ginen. Eta beste aldetikan diru aurrezteko bi aldiz asfaltatu edo ez asfaltatu, azaldu hori zen ez dut ondo ulertu. Bai, egia esan nabarmena da ulerkortasun arazoak eta gobernu talde bat osatzen dugu eta gobernu taldea udalaren ordezkaritzako gobernu taldea da, hori hasteko. Legitimitate hori eskertuko nuke zalantzan ez jartzea, izan ere, guk inoiz ez dugu beste udal gobernu taldeen legitimitatea ere zalantzan jarri. Eta ulerkortasunaren ikuspegitik aipatuko dut, prentsaurrekoan esan zena. Hor hoditeriarekin, Xabino Arana kalean, hoditeria zati bat berritu zen, eta behin berrituta gero konturatu ziren, beste zati bat ere egoera txarrean zegoela. Ez zegoena aurreikusita, lan hauekin hoditeria horren aldaketa. Beraz, aurrerago begirako, aldaketa aurreikusten zen. Hori horrela kontutan hartuta eta, lanen prozedura bere normaltasunean jarraituko balitz, orain edo etengo bagenu uztailan, seguraski irailan asfaltatu egingo zen Xabino Arana kalea, baina hoditeria aldatu gabe. Baina jakinda hoditeria aldatzeko beharra bazegoela urtebeteren epean, berriro altxatu egin beharko litzateke orain asfaltatutakoa urtebete barru berriro hoditeria aldatu eta asfaltatzeko. Hori zen aipatzen genuen bi aldiz asfaltatu, bueno, zulatu eta asfaltatu beharraren arrazoia. Uste dut, nik behintzat oso garbi ulertu nuen, helburu horrekin egiten zela, proiektuaren edo nolabaiteko aldaketa hau egoerak erantzun da. Eta bai jakinarazi nahi dut, hartutako erabakia neurri batean, hoditeriaren edo asfaltatzearen azalpena eman baino, gehiago bideratuta zegoela eskolako kalteak minimizatzearen ikuspegi batetik jakinarazpen bat egitera. Iruditzen zaigulako, bestela mahai gainean genuen beste aukera zela otsailera arte seguraski obrak luzatzea eta eskola baten aurrean, otsailera arte obretan aritzea, ez zela oso erosoa eta egokia, eta modu honetan gutxienez 3 hilabeteko epean aurreratu ahal zirela, kalte horien edo ondorioak. Hori zen prentsaurreko horretan, aditzera emateko gairik garrantzitsuena. Beste gairik? Batez ere, udalak ematen duen nota eta Abotsanitzek jarri duen nota erabat desberdina, antzekoa die. Horregatikan izan da, ez dut nahi esan sinismena edo ez sinismena, baino gauza horri. Hala ere, erabat ados, hartutako erabakiakin, zeren hola geneukan planteatu ere bai jarraitzea lan hauekin. Eta zegoen hoditeria aldatzea zegoen previstua lehenotikan eta dena jarraitu behar genuen. Baina, erabat ados. Eskerrik asko. Beste gairik, norbaitek? Honekin, arratsaldeko 6:30 amaitutzat emango dugu, ongi baderitzozue, 2023ko uztailaren 13an burututako ezohiko udalbatza. Mila esker.